Epa lagunok ongi etorri Last Txapelen kanalera, ongi etorri FIFA 23 zuzeneko honetara, eta joango gara jokalei modua 2.0 ongi egitera orain honetan. Espero dut, eta atesan izatea alde batera utziko dugu eta jarraituko dugu beste gauzatxo batzuekin egiten. Ez, karrera gerria. Vale, zentratu gaitez. Daude plantilla berrea, vale. Jokalaria. Hartuko dugu hau esaterako. Izena... Kasku... Abizena... Kaskurrio. Eta ez izena Kaskurrio. Ez. Izena noski Kaskurrio. Gora Kaskurrio eta Kaskurrio darrak. Zenbakia, 20. Vale. Hola. Vale. Vale. Horrela. A ver, izan behar da aurpegi... Bueno, vale. Vale, Villacorrela. Bekainak. Bekain potoloak. A ver, sudurra. Euskalduna delako sudurra handia. Naiz eta gero izango da eskoziarra. Horrela... Belarriak... Belarri handiak... Ile apur bat korapilatua... Kolorea...
Ah, noski. Ez... Kolorea noski zuria. Botak. A ber, bota batzuk klasikoak. Nike beltzak. Animazio golarena. Non dago. Ez, hau ez. Maniki da. Ez. Ah, hau. Horrela. Itxaron. Hori ez. Polonian. Hemen esaterako. Itxaron txartu egin dugula, bai. Ai, eman zuzeneko gauzak. Goen... Kaskurrio. Gauzak ondo egiteragoaz. Kaski ez, kaskurrio. Vale, fizikoa. Bekain lodiak. Sudur handia. Eta kolorea zuria. Ez, gora. Kolorea.
Bueno, vale, rola. Botak. Zuriak eta animazioak. Uei! Tiranosaurioten moduan, bale. Orain bai. Talde honetan, bai. Hasiko gara hor kaskurrekin Polonian eta pizkanaka aurrera joate. Bai. Ongi etorri kaskurrio. Vamos, compis, pasad. Habréis notado que hay caras nuevas. Hoy inician su Mira, andadura Cascurrio. para entrar en su primer equipo. El camino puede ser largo. Haced que se sientan a gusto, ¿vale? Bien. Opa, kaskurrio. Venga, es tu turno. Vale. Orduan hasiko gara dirurik gabe. Entrenamendua, a ver. Pivotena. Bigarrena. Eta hirugarrena. Honekin, eta noski jokatuko dugula. Vale, zaitu behar gara. Oso txartu ere ez egiten. Vale. Guazen aurrera. A ver. Vale, itxan momentu baten. Be, ez dago txarto. Okerrago izan zitek.
Vale, horra gian ez. Guazen maitxak igustera. Oh, nivel de sigo. Vale. Resistencia. Tiroak. Urrudidik tiroak. Bibi. Eta listo. Hemen. Hori da. Jarraituko du. Bueno, handi jarraituko du. Ez daukago dirurik. Hori da, guazemank. Lehendaiziko partidura. Jokatuko dugu. Noski kaskurre moduan jokatuko dugu, nola bestela. Cracovia. Opa, kaskurri, Duntzak. Uneko 30 regateetan. Ez dugu esertxo ere potentziatuko, esagutzen garelako. Men. Venga ya. Honengoen lehen gol sartzeko eta ez datu utzi. Gorrodo zaitut. Agian joko eskanpon egoen behar bai. Hazen olako pasea, ia. Ui. Ongi, el burro orteiko. Hazen olako pasea hor, gola jartzea hor gure kaskurrio. Kaskurrio Bolonia. Vale. Hazen olako pasea. Bi asistentzia, beraz nahiko ondo hasi garela uste du denboraldia, aurre denboraldia.
bueltaka hor. Barrano baten begira da eta haupa Iban, entrenatzaileari Iban deituko dugu. Liga txiki batean pizkanaka konfiantza eta lortzarrean. Ez, agian erregateak ez dira izango nire gauzarik onenak gazuenak. Escurrió... Uy. O sea, golik ez duen sartu. Asistentziako bai, baina golik ez. Bueno. Ideia ona zen. Zen olako pasea. Eta laugarren. Ongi. Oso ongi Gaskurrio. Kendu dut musika copyright asuntaren gatik eta bar. Gero kanalera igotzen dudanean. Nire esen txarra izatez, baina ez da ongi atera. FM hor gure Gaskurrio. Bueno, entrenamendua.
Garrena. Bai. Hasiko gara gainera lehendaiziko 11koan. Oso ondo. Haupa Gaskurrio. Noski Gaskurrokin jolastuko dugu. Aurrelari gainera, aurrelaria. Hemen hasiko te da Gaskurroren kondaira, ikusiko dugu. Baina. Andorraren kontra. Pikeak ere zizuen talde hori. Gaskurrio, plas. Vale, gol bat edo asistentzia. Gutxienez. Bai. Nire erroi izan. Ai, Gaskurrio. Oso lako geldira. Pasea oso honez da izan. Eta Gaskurroren gola. Hazen olako gola Gaskurrena. Pim, pan, pun. Jarraitu garrean. Ea talde.
Eta bigarrena. A Tapson. Ahí se pena. Hau Bagaskurrio. Hemen Kaskurren sekulako gola. No ez dago txarto. Asistentzia. Zer nolako pasea. Epa. Ai. Ez dut ni buruz, Kaskurri buruz, ez dela oso ongi joango nahiko basua delako. Zatuko gara, hemen. Eta zenien aurrean jartzen manaiz. Hemen. Eta zenien aurrean. Zinolako geldiketa. Kaskurreno bigarrena kentzea erabaki du, baina... Kaka.
Ui. Bueno, 6,5. Peter Diaz du lortukoela. Netan gol bat asistentzia bat. Badirudi hori ez duela esertarako balio. Bueno, eta ez taldekoak oso txarrak direlako. Zazpiko mairo oraindik. Haze nolako kaskurren pase eman zen da. Bigarren zati da. Bai, ez du horatzen. Hemen. Taka. Bueno, 6,5 lortu dugu. Tirol. A ver. Entrenamendua. Vale. Bigarrena jaurtiketak. Eta jokatuko ditugu, noski. Ah. Ai, ze pena.
Ea, zer moduz modatzen garen. Oso, no. Ai, pena. Hazen olako gola. Bueno, lehen diziko gola konor batean. Ongi, ongi. Vale, niveles sigo naiz. A ver, aktibitatea. Hemen. Oraingoz hemen ezin dugu ezer egin. Txaron. Vale, oso ondo kaskurrio. Ba, jarraitu dezagun. Bai, kaskurroekin gainera. 71 media, bueno, berdin da. Jongo gara gauzak alik eta bekinen egiten betiko lezta, listo. Beraz, alde horretatik arazorik ez dugu izango. Erdi, bueno, saiatuko gara. Hortziz dan errua izan,
Hazen lako gola. Kaskurroren gola. Pim pan truku. Hor, atzean itzaron. Eta atezain heltzen ez den lekura. Sentatu zen, Kaskurro ongi dago. Iago eta aldokideak jengo zaitu. Kaskurro, asenako geldiketa. No. Hemen despistatzeko. Eta bigarrena. Kaskurro bai beti zurekin, Kaskus, riozaleak naragu. Haupa, atezen adatzen dela, baloia gain. Atea zulatuta dagoenean. No gertatzen den orain.
Cracovia. Hau parrek izan moduz, hemen gaude kaskurrerekin partida jogatzen. Hor daukagu kaskurrio. Bueno, eta hasi gara, eskoziarrak gara, hasi gara liga txiki batean. Hemen landa biziko gola. Eta hasi gara, bueno, hasiko gara jokatzen behin aurra denboraldia bukatu ostean, Poloniako ligan. Jarraitu ezagun partidarekin. Eta zer moduzuaz snapeatzen. Osea, zuzeneko egiten zaude, ezta? Partida honen ostean agian raid egiten dizu. Vale. Hazen olako paseak askurriok eta gola. Hale ba. Zuere berdin ongi segi. A ver. Ui, langak eragotzi du kaskur hori hirugarren gola. Bueno, zehatu algara. Parraitzen dugu kaskurrekin. Eta laugarrena. Baina ni bi gol eta asistentzia bat egin ditut, Hori ez da penalti izan ala. Ui, esan eskurrio. Ai, pena. Eskurrio. Hori da desenari lagatzea, ala?
Ze pena. Qualitate handia ere ez da izan, Ai, gutxigatik ez da heldu. Santarrak ez dio ziurtzi nahi Kaskur hori bere hirugarren gola jartzen, Hernani, 2 gol eta asistentzia. No, en Charteres está llegando. Beno, lagunok hau izan da gaurko zuzenekoa, orain joango etzaio Raidar Safari egiten. Eta hurrengoan gehiago agur eta gogoratu hau, Kaskurroren kondairaren lehen aurreneko pausoak direla.